Hementxe gaude berriz ere Jone eta Enararekin hilerokoa lantzeko, perspektiba desberdinen baitan, zer moduz? Ongi. Kaixo, oso gustora, mi esker. Poste naiz. Lehengo saioan, pixka bat sarrera moduan ulertu genituen zuen oinarriak, zuen baloreak, eta gaurkoan, zentratuko gara edo jarriko dugu arreta gai konkretu batean. Zehazki, hilerokoa daukagun gorputzen bizitza ibilbidea eginen dugu. Zuek hasi nahi bezala, azalduko duzu pixka bat prozesu guzti hau, nola hasten garen hilerokoarekin, nola bukatzen den, zuen eskotan. Bale. Hilerokoaren prozesua menarkiarekin hasten da. Menarkia lehen hileroko hori da. Hau gutxi gora bera 8 urte ditugunean edo 15, bitarte hortan, momenturen batean gertatuko da. Hemen ere aipatzekoa, geroz eta lehenago gertatzen ari direla lehen hileroko hauek, bizigaren sistema estrogenoz betetakoa, estrogenoa hormonetako bat da, ez naiz igual gehiegi sakontzera sartuko, baina bai aipatzea estrogenoak non nahi daudela, hartzen dugun haizean, jaten dugun toxiko batzuetan, inkluso, ukitzen ditugun gauza batzuetan, eta guretzat oso larria da, zen nolabait azkenen gure ume maiteak bizitzen dituzte helduok, gure bizi moduaren baitako ondorio batzuek, eta hilerokoa 8 urtekin izatea zerbait grabea bezala ikusten dugun gu, eta arreta jartzen diogu beti eskoletan eta aurrekin eta aurren bidelagunekin egiten ditugun saioetan, prozesualik eta modu xamurrenago batean bideratzeko, badakigu ere sistema medikoa, ohiko sistema medikoa edo sistema mediko hegemonikoa guk diogun bezala, beti nahi gaituela pastillen baitan. Eta, klaro, hilerokoa eta pastillak horrelako lotura zuzen bat izatea, bada zerbait ja berez harrigarria, azkenean gure gorputzean egiten den prozesu organiko bat da. Eta orduan zergatik hainbeste pastilla, hori da gure galderetako bat, eta beti ekiditen saiatzen garen kontu bat, Orduan menarkia, ez da gauza bat bapatean ematen aldela, guk aurrei beti kontatzen diogu dela tren bat, baina tren bat lasaia, ez abiadura handiko trena, ez dugula maite bat ere, ordan prozesu horretan trena, lokomotora poliki martxan jartzen joango da, eta momenturen batean, prozesu hau 2 urte iraun dezake, momentu batean ja bilakatuko gara ziklikoak. Honek ez du esan nahi, bilakatuko garela heldu, bilakatuko garela emakume, hor imaginarioan badaude hainbat kontu gu saiatzen garela, ja badaukagu gakoen zerrenda bat, ez erortzeko berriz ere guk pairatu genituen imaginarioetan, bazar emakume, bla bla, horrek eman dezaken susto guztionekin, orduan pentsatzen dugu badaudela beste modu batzuek, xamurrago bidelaguntzeko prozesu hau, eta hala saiatzen gara gu egiten, hortako hori eskolak, irekitzen ditugu taldeak ere bai, helduekin, ze beti pentsatzen dugu menarkiaren kontua badela gai oso garrantzitsu bat, ze guk ez baldin badugu menarkia xamur bat izan, oso zaila da guk transmisio hori egitea benetan toki batetik, erreala, eta hor batzuetan ere badago tendentzia bat gaur egun inventatzea edo imaginatzea, orain denak egingo dugu festa bat, eta igual aurrak ez du nahi, orduan momentu hortan garrantzitsuena aurra da, eta orduan aurrak benetan jakitea, ze pasako den, eta nola nahi duen bizi, ematen digonan espazio horri, gertatzen dira gauza super ederrak, eta hierretan adibidez, guraso eta horrekin egin izan ditugunak, aurrei esaten digu, eta zuek egun hortan zer nahi duzu? Zer nahi duzu? Eta aurrak esaten du, nahi dut ez jun eskolara, eta nahi dut lehenbizi esan amari, eta gero ja, tarte batera aitari, eta nahi dut txokolate jan, eta nahi dut orduan, zergatik ez, egun batez, aurrari eskaini, bizipen bat, polita, eta izatea betirako lotura hori de, hilekoa, igual mola, guk esatzen bezala, igual bada zerbait polita, zeharrera egiten ari dioten orduan, guk beti hortikan egiten dugu proposamena menarkia hori jasotzeko. Horrela kuriosidade moduan, lehenengo hilerokoaz hitz egiterakoan, etorri zait, lehenengo hileroko bat izan daitekela edo batzuk horrela deitzen diote, eta oso ez ezaguna da,
aluarekin jaiotzen garen aurrak, ez, edo bebeak, jaiota 4 egunetara gutxi gora bera, isuri gorri bat ateratzen zaigu gure vaginatikan, ez? Eta askotan gurasoak ez dakit larritu egiten dira, ez dakigulako zer den isuri gorri hori, eta isuri gorri hori aurraren uterotikan ateratzen da. Orduan batzuen arabera, lehenengo hilerokoa jaiota 4 egunetara gertatzen dela aipatzen dute, ez? Eta, hori prozesu normal bat da, eta horrela gertatzen da, baina, ikusezintasun hori, horreraino iristen da, ez? Gero, aurrei dagokionez, ez dakizkit datuak buruz, baina oso ikerketa gutxi daude, eta gutxiago Euskal Herrian, baina, dauden ikerketa xumeek adierazten dute, aurren proportzio oso handi batek, lehenengo hilerokoa jaitsi zitzaienen, etzekitela zer zen hilerokoa. Etzekitela zer hilerokoaren inguruan. Eta hori, hilerokoa daukatenak. Ze gehiengoak, neskak ara hilerokoa daukagunak, baude mutilak hilerokoa daukatenak, eta alrebes ere bai, ez? Baina, termino orokorretan, mutilek hilerokoaren inguruan jakitea, daukaten desinformazioa are handiagoa da. Ez dut mailakatuko, bakoitzari bere arreta berezia eskaini nahi diot. Uste dut hilerokoa aukiko duten pertsonak jakin behar dutela, eta auki behar dutela kalitatezko informazio bat bereien gorputzaren gertatuko denaren inguruan, eta mutilek ere bai, edo hilerokoa aukiko ez duten pertsonek ere bai jakin behar dutela, eta horretarako eskubidea eta ardura dutela. Bereiek hilerokoa berriro ere bai, ez delako fenomeno isolatu bat, ez delako kontu pertsonal bat bakarrik. Da gai sistemiko bat, da gai publiko bat. Aurrekin, ez, batzuetan gertatzen zaigula eskoletan saioak mutikoak gelditzen direla horrela. Guzur gaude hemen, ez, jatorriz badaukatelako aurre iritzi hori, beraiek ez daukatela ezer egiteko hor. Eta segituan, normalen gure esperientzia da oso azkar ulertzen dutela direla ekuazioaren oso parte. Zaintza, egoteko adi, ez, hori guztia jasotzeko, eta inkluso, bizitzaren beste nik nahi pentsatu, bizitzaren, ez, beste bizit zikliko horrekin, ez, badaukatelako horra aukera, horren bidez, horri heltzeko nola baita, ez, eta hori oso polita izaten da. Bai, oso polita da, eta horren gogoratu nahiz esan behar nuena, gure ipuinean, hainbat zirriborrorekin gabiltza frogak egite, umei ipuinak kontatzen, eta hor, agertzen da biluztasuna, agertzen da transexualitatea, agertzen dire azal kolore desberdinak, agertzen da hilerokoa, modu esplizitu batean, eta aurrentzako berdin du, kolore eta adin desberdinetako aurrekin, eta genero desberdinetako aurrekin, hartzen dute superongi. Da supernormala. Eta helduekin, ez da hain erresa. Orduan hortikan, aurrei begiratzea, ez? Eta gero, dauden erreferentzia gutxietan, orain ilargi bilakatu zen umea, ez? Eskuratu dugu, hainbat hizkuntzatan dago, eta euskaraz ere bai, eta hainbat mutik hori irakurri diet baita, eta saioetan ere bai, berdina gertatzen da, guazen, hilerokoaren bitartez, proposamen bat egitera bizitzari, ez? Ziklikotasuna aintzat hartzen duena, naturarekin harremana aintzat hartzen duena, gure erritmoak aintzat hartzen dituna, ez? Eta hau, hilerokoaren bitartez, sortzen dugu proposamen hau, baina ez da bakarrikan cis emakumeentzako proposamen bat. Mutiko irakurtzen diedanean, edo saioetan hilerokoa aritzen garenean, daude gauza pila bat, gure proposamenetikan, mutilek edo zakila daukaten pertsonek integratu dezaketen aberaien bizitzan hobeto bizitzeko. Hori ze garrantzitsua denez, bertze bizipenak aditzea eta nolabait horrekin ere empatitzatzea. Guzti honetan, nahi dut mai gaineratu desinformazio hori, ez? Aipatu duzuena, mutikoek edo neska txikiek izaten duten desinformazio hori, hor zerbait gertatzen da, eta zuen ustez norri komeni zaio jendeak ez jakitea hilerokoari buruz. Hor ze estrategia daude horratzean, zer gertatzen da jendea ez jakintasun hortan bizitzeko. Bai, argi dago azkenean kapitalismoa dela, ez? Gure sistemaren, oinarri hori. Eta, guk bere momentuan, gainera,
aterako den, orain Laster Katalunian argitaratuko dute liburu kolektibo bat, hilerokoaren inguruan, erderaz izango da, eta nik bastante naiz kolaboratzen, eta hor egin ziguten guri jarri autoretzan, eri autoretzaren kontua oso aizke daramat, egia esan, baina, bueno, guk bere momentuan hitz egin genuen bortizkeria linealaz, ez? Dela, baditugu hainbat bortizkeria, emakume bezala, bueno, ja, Jone komentatu dituenez, hildu guzti horietan, eta fondoan gure uteroen barruan, baina oso ikusgarri ere, aipatzen genuen zuaitzetan eta barrean, badago bortizkeri lineal hori. Guk ikusten dugu bi ertzetatik, ez? Alde batetikan gizarteak eraman gaituen linealtasuna, bizi linealtasuna, jaiotzen zera, zoaz eskolara, zoaz unibertsitatera, eskontzen zara, dituzu aurrak, bla, bla, lana, sartzen zera, jubilatzen zera, ematizute ordulari bat, eta zoaz benidorrera, pixka linealtasun hori, eta gero, bestalde, egunerokotasunaren linealtasuna, dela egunero, garela lai, produktiba, kanpora begira, eta hori, ziklikoak garenak, badakigu ez dela egia. Eta orduan, ari gara egunero, sartzen logika hortan. Eta horrek eragiten du bortizkeri bat gure gorputzen brutala, ez? Ze ezin gera, ezin dugu jarraitu kapitalismoaren logika hori, eta gainera hori, ez? Oso polita dela ikusi antikapitalista den zerbait bezala. Ze hor ja egiten dugu austura bat, esaten dugu, klaro, eske ze onura dauka nik sartu behar izatea hor, ez? Bakarrik egiten dut min, eta min, eta min. Orduan azkenen interesak argi daude, metatzea da, kapitalismoaren logika guzti horiek, produktibismoa da, eta gainera geroz eta gehiago, ez? Badago zerbait, kondizioak geroz eta prekariagoak diren hortan ere, ez? Bizi baldintzak, lan baldintzak eta bar, eramaten zaigu esplotatzera gehiago, autoesplotatzera gehiago, eta horrek hori, ez? Talka zuzen egiten du gure barrutikan sentitzen dugun guzti horrekin. Bai, horrere bai, ez dugu, esan daitezke izenak eta abizenak, ez? Baina ez da hainbeste izen eta abizen horiek baizik, eta da ze antolaketa eredu daukagun, ez? Eta hor kolonialismoak eta kapitalismoak patriarkatuarekin harremanean eramaiten gaitu logika batzuetara nun boteretsuak boteretsuago bilakatzen diren, eta orain gaudela kapitalismoaren krisi bereziki gogor bat zeharkatzen, ez? Kapitalismoaren logika are gogorrago jartzen ari da ere bai, ez? Eta gerra hotxak geroz eta hurbilago ditugu gure Europako arresi barruti honetan, ez? Kolapsoa eta gerrak aspalditik daude, binen hemendikan kanpo, ez? Geroz eta hurbilago ditugu. Orduan, hau, hilerokoaren baitako mundu ikuskera zikliko hau, da bizitzaren aldeko mundu ikuskera bat, eta orain guztiz murgilduta gauden logika, eta hau ere prestatu behar gara datorrena are gogorragoa izango delako, da mundu lineal horretan eta produktibo, akumulatibo, patriarkal eta kolonial horretan sakontzeko, gerra epistemiko handi bat, ez? Nik batzutan ikusten dut horre, xirimiri bat izango balitze bezala, ez? Etengabean guri bustitzen ari den mezu txiki asko dira, ez? Eta horren baitan, noski, gure gorputzetako adierazpen batean dela hilerokoaren bitartez agertzen dira gauza batzuk, baina ezin dugu hilerokoaren zikloa irakurketa orokorrago bat egin gabe, ez? Orduan hor, nik fasismoaren gorakada oso larria da, eta hor, guk batzutan aipatzen dugu inork ez daukagula fasismoaren kontrako txertoa jarrita, ez? Orduan, gu geu ere bai adi egon behar gera, horrelako pentsamoldeei aurre egiteko, eta horiek ez daitezen gure barnera iritsi, ez? Eta horiekiko erresistentzia emozional, epistemiko, mental, gimnasia oso handi bat, berriro ere bai ekartzen, gure hilerokoak babesteko, gure aurrak babesteko, hemengoak eta palestinakoak, eta aurrera egiteko bizitza zikliko baten aldea. Eta daukagun oberena da, guria dela arrazoia. Guk daukagula arrazoia. Natura gu garelako, eta natura ziklikoa delako. Hori ez digute inoizkenduko, ez? Saiatuko dira, baina gure barnean daukagun zerbait da, ez?
bai. Eta hori pixka jarraitzen, ez, ari ginen bizitzai bilbidearen, ez, hasi gara menarkiarekin, eta orduan jarraituko genuke, ez, garai ziklikoa deitzen dioguna guk. Eta gainera ere bai beste autopolitiko bat, lehen ere bai, aipatu dut uteroa, guk ez diogu esaten umetoki, zeilerokoa ez da bakarrik umeak izateko. Hau da gure bigarren ideia nagusia, ez, eta aurrei ere beti saiatzen ganena trasladatzen, hilerokoa da aurrak izateko bai, oroitu bar gara denak garela ez hileroko bat, ez, haure bai garrantzitsua, enbeste naska, enbeste lotxa, eta denak gara ez hileroko bat, osea, ez, bestela ez ginak hemen egongo, ez diogu hori da, uteroa deitzen diogu utero, ze hilerokoa da oso garrantzitsua ezinbestekoa gure osasun orokorra mantentzeko. Ilea, ezurrak, eta hau badakigu, hileroko gabe bizitzen diren, ez, prozesu batzuetan, gero zelako kalteak izaten diren, gorputz osoari dagokionez, ez? Orduan, garrantzitsua, guk ez diogu deitzen garai fertila edo garai ugalkorra, baizik eta garai ziklikoa. Ez? Besterikan gabe jartzeko arreta osasun kontu hontan eta ez bakarrik erreproduktibidade horretan. Orduan, hemen garai hontan pasako ditugu gutxi gora bera 40 urte, más o menos, ez? 10 urteretik hasita, imaginatu, 50 urte arte, 40 urte oso, hori ere izan zen bastante fuertea, ez? Nola ez gara izango bere lagunak, ez? Hainbeste urte zegongo gara berarekin elkar bizitzan. Eta bueno, ziklikotasun hortan, bere izten dira bi fase nagusi, hormonei dagokionez, eta 4 arketipo. Arketipoak ere ongi dago aipatzea, guk beti aipatzen dugu, direla gizakiok egin ditugun ipuintxoak. Ez dire dogma zehatzak non ni sartu behar naizen hor. Baizik eta dire nolabait hilerokoaren prozesua irakurtzeko simboloak esan genezak, ez? Hauek izaten dire 4, bakoitzak izendatu ditzazke, landutak daudenak dire 4, guk beti egiten dugu ere bai, proposamena izan daitezkela gehiago, izan daitezkela oso ezberdinak, eta hortaz ere oste garrantzitsua da garai hontan egitea erregistroa, ez? Hilerokaren erregistroa berez dela ariketa simple bat edo oso simpletik abiatzen alduguna, gure buruari galdetzen 5 minuturoz, egunero igual, nola nago. Nola nago, maila fisikoan, nola nagoen pentsatzen, nola ditut emozioak, ze gertaera izan balin badire izan ditut kanpoan, ez? Hortikan goaz poliki-poliki jartzen arreta gure zikloan, eta baita ere jakiten nola diren gure arketipoiek. Hementxen, momento spam, txiki bat, kuña marabillosoa, badaukagu aragorfutzen, oain dela 3 urte, ja martxan jarri genuen, iametzarekin batera, zikloan izena duen APP-a mugikorretik erregistratzeko. Gu beti aipatzen dugu mugikorra erregistratu hortikan, ze hortikan gure helburua, gure nahia, gure desioa da, hemendikan urte batzuetara izatea nahiko datu egiteko horrelako Euskal Herriko ikerketa bat, ez? Benetan, erantzuteko lehen aipatzen nuen galdera honeri nolakoak diren Euskal Herrian hilerokoak, eta baita ere, hortaz aparte, erregistratze eskuz diarioak, ez? Eta gure, bakoitza bere moduan, pinturak, bakoitza bere moduak erabiliz erregistro hori egiteko. Orduan, 4 faseak izango ziren aurrovulazio, ovulazio aurretik, hor izaten dugu estrogenoen gorakada, ohiko nahi izaten da izatea energia, baina bada ere aukera izateko ansiedade handia, ze bagatoz hilerokoa izatetik, ez? De hecho, igual hilerokoa, ez da jola. Eta de repente sentitzen dugu hor puntxa handia, gero dago ovulazioa, hori da, ateratzen dela hor gure ovuloa, ez? Momentu hori, gero daukagu aurre hilerokoa, jonek aipatzen zuen ere bai, hor, badaude, min emozional desente, nik neuk asko pairatu izan dudana, ez? Negar egiteana, batzutan zentzuri gabe, esaten duzu, ez da, zer pasatzen, baina igual, balin bazaude, lurraren minarekin konexion, eske badituzu arrazoiak negar egiteko, ez? Orduan, fase hori oso potentea da, jonek ere bai bere momentuan aipatu zuen ere asko gustatzen zitzaidan, da gure zaintzaile basatia, ez ditu filtrorikan, ez? Esaten digu radikalki ze behar dugun, eta bada garai, bai ez, gordina esan genezake, eta jazkenekan hilerokoa bera, hilerokoaren fluxua jeisten zaigunean. Guk ere ez diogu askotan odola esaten, ze ez da guztiz odola, da bakarrekan komponente txiki bat odola, orduan saiatzen gara izendatzen hilerokoaren fluxua. Eta hau, behin eta berriz, jakinda ez dela izango berdina udaran eta neguan, jakinda ez dela izango berdina hemen edo Andaluzian, jakinda ez, badaudela beste hainbat klima, beste hainbat kontu, eragin zuzena dutela gure ziklikotasun honetan. Bai, eta gero
lehen aipatu dugun desastre sistemiko honen baitan zer hilerokoa eukitza zer den lurreratzen jarraitzen, lehen aipatu dugu aurrei geroz eta lehenago jaisten zaiela hilerokoa kutsatzaile hormonalen ondorio, ez? Baina gero ere bai, hilerokoaren zikloaren bitartez, hormonak iristen dire gure zelula guztietara. Gure gorputzeko zelula guztietara. Orduan gure osasuna osorikan dago baldintzatu gure hilerokoaren gatik, ez? Gure loa, animoa, hilea edo azala izan daitezkenak, ez? Eta hor, hilerokoa, eta aipatu ditugu hainbat min, eta dauden ikerketa gutxietan ere bai, emakume edo hilerokoa daukaten pertsonen proportzio oso handi batek adierazten du, hileroko oso mingarriak eukita ere, ez dula medikoarengana joateko inungo asmorikan eukitzen, ez? Zergatik? Lotzen dugulako hilerokoa minarekin, ez? Claro, zuzenean. Ematen du beharrezkoa dela mina pasatzea hortara. Sakrifizioaren ere bai. Zertan, ez? Edo? Bai, hori da, ez du zertan inola ere, ze gure gorputzak, logika horren baitan, aintzat hartzen dugu gure gorputzak gorputz okerrak direla. Ez? Eta hori beste garai batean histeria hitz egiten zenean eta gure garunaren tamaina hitz egiten zenean, ez? Hori orain atzera begiratzen dugu eta esaten dugu binon. Ze barbaridade zen hori, esaten zutela ja fisikoki edo biologikoki emakumeak okerrago ginela. Baina orain, eta espero dut ondorengo generazioak eskandalizatu alizatea, ja ez delako hori gertatzen, ez? Baina gaur egun gaude horrelako logika batean guztiz murgilduta, hain murgilduta ez gerala ez da konturatzen hor bizi garela, ez? Nun aintzat hartzen dugun, ja logikoa dela, hilerokoa eukitzeak min eman behar dizun, eta hilerokoa euki baino lehen, ere bai, titiak puztuta eukiko dituzula, egongo zerala irastible, egongo zerala angustiatua, eta hori ja da normala, ez? Eta ja bakarrekan, hilerokoaren eguna kontutan eukit esan dugu 6 urte, gure bizitzako 6 urte izango direla, hileroko aurreko denbora kontutan eukita, eta lehen enarak aipatu du, nola, hilerokoaren ostean ere bai batzutan, daukagun bizi abiadurarekin eta gure estrogenoen gorakadarekin, estrogenoak dire oso guaiak. Eske gure biologia oso guaia da. Oso guaia. Hemen problema da, talka egiten duela sistema batekin, Fascinantea. bizitzaren kontra egiten duen sistema batekin egiten dutela, talka gure hormonek eta ondorioz gure gorputzeko zelula guztiek, ez? Ordan, eta aintzat, eta normaltzat dugu sufrimendu guzti hori, ez? Gero, horrere bai, askotan, endometriosia bezalako gaixotasunak, izugarrizko mina eragiten duten gaixotasunak, gutxi gora bera 10 urteko itxaronaldia behar izaten dute diagnostikatu baino lehen, eta diagnostikatu ere bai, eta gero ere bai, noski zorte hon bizitzan, ze ez dago tratamendurikan zerarako, ez? Endometriosirako. Orduan, bizitza zikliko honetan bizitza zikliko honek ditun superpotere guztiekin, mionek ikusten dugu nola klima aldatzen ari den. Eta klima aldatzen ari den bezala, trumoi guzti horiek eta tsunami guztiek gertatzen dire baita gure gorputzaren barruan, gu garelako klima baita. Gu ere bai garelako natura, eta ziklikotasuna hausten ari da gure zeruetan, gure itsasoetan, gure erreketan, eta gure basoak mozten ari dira, eta berdinak gertatzen ari da gure gorputzekin. Eta hori ikiditea, ez? Eta horri buelta bat ematea, ez? Jonek aipatzen zuen bezala, fase guztietan, uneoro, badago talka hori, eta beraz, badago ere bai nola eman buelta, eta nola ikusi hori da, ez? Superbotere bezala. Zeguk urteetan, hori arakatzen, konturatu gara dibidez, hori aurre hilerokoaren fasea, hain mingarria eta inbeste negar, eta hor daudela perlak, hor daudela benetako gakoak, zer dago gaizki bizitzen, zer aldatu behar dut, hor ikusiko duzu, ez? Badaude mekanismoa joateko horri guztiari buelta ematen, eta lagun egiten alden hortan. Eta azkeneko fase bezala, zen ikustu igual, amaitzen joan beharko garela, baina behintzat aipatzearen ez, badaukagu klimaterio deitzen zaiona, klimaterio menopausia izango zela amaitzen doanean zikloa, garai hau, klimaterioaren fase hau, guk, ni astapenean nago hor sartzen, baina ez dugu oraindikan guztiz bizi, beraz, guk ere beti hitz egiten dugu bizi dugunaz gu, ez, gure oinarria da, guk geuk bizi duguna, baina, klimaterio badakigu iraun dezakela 10 urte.
guztira. Badela ere bai, denbora pila bat, derrepente, hasten zarela, aldaketa, ze pasa da, eta hori ere bai, bada beste prozesu oso bat, luzea izan daitekena, gertatu arte azkeneko hilerokoa deitzen dena menopausia. Bai, horre bai, badukagu termino oraindikan ari ditugu kokatzen ikuste dut, baina, holaxe izango zen. Horre ere berriz, kriston medikalizazio prozesuak daude, toki guztietatikan, sintetikoak, hor dago beste merkatu oso handi bat ere, eta nik behintzat banago arakatzen galdera, hor badagoela aurretikan arakatu eta landu ditugun superbotere guztioien iraultza bezala, ez? Hor badaukagu emakumeok, nik uste dut, hain beldurgarria da menopausia, ze hor ematen da ja benetako botere bat de ja no me muevo de aquí, ez? Eta karo, horrek beldurra handia ematen du. Osea, eman dezake sisteman eta gizon zuriei, ez? Orduan, ikusiko dugu nola ematen den guretan prozesu hau, baina aipatzekoa, eta oso garrantzitsua, eta ere bai, aipatzen genuen azkeneko hilabetetan, ez? Guk geuk ari garela iristen ja fase honetara beste ikuspegi batetik, gure aurrekoak ari direlako kriston lana egiten. Eta guretzat da kriston oparia iristea honain onera eta esatea, bale, esto me suena, badakit nondikan jungo den orduan, hemendik hau, ez? Hitz egin dezakegu hau guztiak guretzat da kriston oparia. Bai, nik uste argi utzi duzuela pertsonala politikoa dela, gorputzetik ere hasten aldela borroka bat, iraultza bat, baina gorputzek ere behar dutela komunitatea, konexio bat, naturak egiten duen bezala. Beraz, nik uste dut urrengo saioetan gehiago sakonduko dugula eta zehazki poliki ulertuko ditugula pairatzen ditugun violentziak eta horreri aurre egiteko pausak ere ikasiko ditugu. Beraz, eskerrik asko benetan, agitzen interesgarria. Mi esker. Asko. Zueri.